Egunon eta ongi etorriak, mila esker hemen uden izenean, mila esker hemen egoteagatik. Egunon eta ongi etorriak, mila esker hemen uden izenean, mila esker hemen egoteagatik. Urte hasierako ekitaldia da, ikasturtea hasita daukagu, ja aspaldi, baina gude ohitu da urtean zehar halako ekitaldi bat egitea, eta gaurko beti gai bat aukeratzen dugu hitzaldirako, eta gaurko gaia da Euskal Komunitate Zientifikoa. Lotu dugu inguma datu basea den berrikuntzarekin, eta inguma datu basea laburki aurkeztuko dugu, gero kanpoan daukazue probak egiteko eta zuek probatzeko, eta gero Karmelek egingo du hausnarketa komunitate zientifikoaren inguruan. Maian nerekin dugu, Miren Berriro Urrutia, Eusko Jaurlaritzaren zientzia politikadako zuzendaria, eta Ana de Castro, Bizkaiko Foru Aldundiko euskera zuzendari orokorra. Ni naiz Iñaki Alegria, uko zuzendaria, egingo dut labur 10 minutu pixka gude urteko erronkak eta asmoak, gero gude konbidatuek hartuko dute hitza haien udekiko duten hitzarmenak eta elkarlana aurkezteko, eta bukaeran Karmelek emango du hitzaldia. UEU-den erronketako bat eta da komunitate zientifikoa trinkotzea. Lan horretan, duela 14 urte inguma proiektua abiatu genuen, hasieratik Bizkaiko Foru Aldundiaren laguntza izan genuen, eta horrexegatik Bizkaian egin nahi izan dugu ekitaldi hau. Eta komunitate zientifikoaren inguruan UEUk dauzkan lerno nagusia bi dira. Komunitate zientifikoa uste dugu inoiz baino zabalagoa dela, jende gazte asko adira komunitate hortan parte hartzen, eta gude sustatze lana bi arlotan ikusten dugu. Alde batetik goi mailako irakaskuntza, gradu ondokoen gaia gude kezkatako bada, inguma prozesuarekin graduak laburtetara jaitsi dira, eta gradu ondokoetan euskeraz gabezia daude, eta lan handia dago egiteko, eta uste dugu gaina lan hori elkarlanean egin behar dela, ezin dela lehia egin unibertsitateen artean, euskeraz egingo bada denen artean egin behar dela, eta badaude batzuk bereziki hizkuntzarekin eta pedagogiarekin edo irakaskuntzarekin lotutakoak, baina bestelakoak ere behar dira, eta gu UPV-HUdekin batera, Gipuzkoako Foru Aldundiaren laguntzarekin, aurten 3 gradu ondoko daukagu dagoeneko martxan, jakintza-arlo desberdinetan. Eta beste lan egiteko beste eremu importantea da topagune izatea. Inguma bera da topagune hortarako oso tresna interesantea, bai komunitate zientifikoa ikusgaitasuna emateko, baina baita ere partaidoen artean komunikazioa areagotzeko. Hor ere beste urrats bat eman nahi dugu. Eta hor, saretze edo harremanetako arlo hortan, ohikoa dira UEU-den barruan bilkuda espezifikoa, jakintza arloen araberakoak, baina beste urrats bat egin nahi dugu, eta maiatzean Iker Gazte izeneko kongresu bat antolatuko dugu, Bizkaian baita, nolabait jakintza arloaren barruan komunikazioa nahiko sustatuta dago, baina ikusten dugu gazteen artean batez ere jakintza arloen arteko komunikazioa, komunitatea bada ezagutza behar da partaideen artean,
eta nahi dugu hori sustatzea, eta orduan egingo dugu kongresu bat, gure kide Pruden Gatziak esaten duen bezala, baina zentista samarra, jakintza arloen artean harremanak sustatzeko, nahi dugu barnetegi moduan, uko garaie bateko barnetegi eta harremanetarako zelai hori zabaldu, eta, lanean hasita gaude, komite zientifikoa osatuta dago, eta horrela egingo dugu. Horrekin batera, bi erronka nagusi jarri diogu gure buruari ikasturte honetarako. Bat online irakaskuntza ja badadamagu urte batzuk lanean, lerno bat daukagu hortan zabalduta, indartuta, eta metodologia bat lantzen egon gea, eta azken urtean formalizatu egin dugu. Badugu hori formalizatuta, eta adigea gure sarearen barruan formazioa ematen online inguru hortan, jende askok pentsatzen duenaren kontra, problema da, edo funtsa da teknologia, funtsa da personak eta personen arteko komunikazioa, eta ikaslea bakarrik ez sentitzea, komunikazioa, ikasle-irakasle komunikazioa, baina batez ere ikasleen arteko komunikazioa sustatzea. Eta hildo hortan, gustatuko litzaiguke, proiektu bat landu dugu, aurkeztuta daukagu edakundeen aurrean, baita ere dagoen hutsune handi bat betetzen hastea. Eta da, graduko titulazioak, unibertsitateko graduko titulazioak online eskaintzea. Hori proiektu potoloa da, edakunde txikia da, lankidetzan egin behar den proiektua, baina hori lanean hasi gea eta nahiko genuke lan hori jarraipena ematea. Eta beste arlo bada, gure azpiegitura txikia da, azken urtetan nahiko arazoak izan ditugu krisia dela eta Nafarroan eta iparraldean mosketak egin behar izan ditugu, eta nahiko genuke ikasturte honetan berreskuratzea nolabait bai Nafarroan eta bai iparraldean geneukan aktibidadea eta azpiegitura. Hori izango litzake nolabait beste egiten dugun, beste, adibidez, dakizuen bezala, udako ikastaroa da gure gandik gehien ezagutzen dena, baina horrez gain, erronka horiek ere, erronka horiei aurre egin nahi diogu. Honekin bukatuko nuke, badakizue UBEUN ez gadela oso formalak, ideki da hauekin, honekin bukatuko nuke pizkate erronkeen atala, oain hitza emango diet gure konbidatuei. Miren bego. Eskerrik asko, Iñaki. UBEUko zuzendaria, Iñaki Alegria jauna, Bizkaiko Foru Aldundiko Euskara zuzendaria, Ana de Castro Andrea, Carmele Artetxe irakaslea, UBEU-kideok, jaun Andreok, egun on guztioi. Pozarren nator gaur, UBEUren 14-15 ikasturtearen irekiera ekitaldi honetara, hezkuntza, hizkuntza politika eta kultura sailaren ordezkari lanetan, ondo baitakit ikasturte berri bakoitza aurrera ataratzeak, zaila eta konplexua izanik, zer nolako ilusioa eragiten duen, batez ere, proiektu eta erronka berriak tartean direnean. Ikasturte hau, zuzendari berri baten eskutik hasiko dugu, Carmele Artetxeren eskutik jaso zuen lekukoa Iñaki Alegriak, orain dela hilabete batzuk, zorionak, Iñaki, izendapenagatik, eta ibilbide opa dizugu. Zuzendariak bere sarrera hitzaldian aipatu du UBEUk eskaintzen duen goi mailako formazioa. Etengabe aldatzen eta gero eta azkarrago aldatzen den gizarte honetan, beharrezkoa da ezagutza berriak barneratzea. Bide honi jarraituz, unibertsitate mailako formazioa, ikastaro espezializatuak, mintegiak, jardunaldiak, irakasle zein profesionalei zuzendutako prestakuntza, udako ikastaroak eta hauekin lotutako ikerketa lantzen dihardu UBEUk. Zalantza izpirik gabe,
alor honetan dagoeneko erreferente bilakatu da. Eta baita, goi mailako formazioaren beharrak asetzeko moduei dagokienean ere, informazio eta komunikazio teknologia berriak uztartuz, gaur egun IKTak hezkuntza alorrean ezinbesteko tresna baitira. Azpimarragarria da modu berean urteetan liburugintzaren alorrean UEUren produkzioa. Unibertsitate mailako ikasketetarako zein ikerketarako bibliografia zabala izatea batetik. Eta arlo teknikoetan euskarazko terminologia eta sintaxia finkatzea bestetik, izan dira UEUren helburuak. Eta batean zein bestean, ekarpen garrantzitsuak egin dituela biztan da. Dagoeneko 100 liburu izenburu ditu bere katalogoan eta unibertsitate mailako euskarazko testugintzan erreferentziazko erakundea da. Euskal gizartean eta UEUk saretu nahi duen euskal komunitate zientifikoaren baitan, harrera berezia egin zaio bestalde inguma euskal komunitate zientifiko intelektualaren bilguneari. Tresna baliagarria da, dudarik gabe, saretze horretarako eta proiektuetarako bidelagunak aurkitzeko. Eta Iñakik esan duenez, euskaraz egiten den zientziaren erakusleio ezin hobea. Azken 40 urteotan, unibertsitate mailako zientzia eta jakintzalor bakoitzean euskaraz, ahoz, zein idatziz ekoitzi denari buruzko oinarrizko informazioa eskaintzen du ingumak. Unibertsitate mailan euskaraz zer egin den eta nork egin duen erraz aurkitzeko aukera eskainiaz. Guztira, 187 erakunderen lana katalogatua dago, Euskal Komunitate Zientifikoaren datu baseak momentu honetan, eta 6.000-tik gorako referentziatik eskaintzen ditu, eta ia 9.000 egileren lana. Aipatutakoaz gain, euskararekiko konpromisua da, ez bairik gabe, UEUren ardatz nagusietako bat eta bere izatearen arrazoietako bat. UEUren sail guztiek lan eskerga egin dute urteetan zehar terminologia lantzen eta tontzen unibertsitate zein orokorragoko hezkuntza mailako erabilera izan dezan eta gizarteratua izan dadin. Eta euskara izanik lanerako zein komunikaziorako hizkuntza, bere unean euskararentzat itxitako ateak irekitzeko bide urratzailea izan zen eta da. Esandako guztiagatik, Eusko Jaurlaritzak iaz abiatutako bidetik, bere babesa eskainiko dio aurten ere, diruz lagunduz, UEUren jarduerari. Orain arte, aipaturiko jardunaldi, ikastaro, liburu eta beste hainbat jarduerek badute beraz aitortza Jaurlaritzan. Izan ere, euskaraz eskaintzen den goi mailako hezkuntzak lankidetza estua eskatzen du eragile desberdinen artean. Eta baita Eusko Jaurlaritzaren zein beste erakunde batzuen konpromisoa gure hizkuntzak aurrera egin dezan erabilera erregistro jasoenean. Helburu hauetan aurrera pauso handiak eman izan badira ere, gaur egun ikasmaterialak zientziaren jakintzarlo ia guztietan baitaude, oraindik ere badira erronka zailak, erabilerarena esate baterako. Erabilera sustatzeko UEUk egiten duen lana ere nabarmentzekoa da. Ez naiz luzatuko, UEUk bere dituen 3 lan ildo nagusietan, hau da, euskararen eta unibertsitateren arteko zubiak eraikitzea, euskal komunitate zientifiko intelektuala biltzea eta unibertsitate gaiak egoitzi eta gizartaren esku jartzea, horretan, bidelagun izango du aurrerantzean ere, Eusko Jaurlaritzako hezkuntza, hizkuntza politika eta kultura saila. Eskerrik asko. Bueno, maikideok, entzuleok, egunon guztioi. UEUk 40 urte baino gehiago emon ditu Euskal Unibertsitatearen inguruan lanean eta. 4 hamarkada hauetan hasierako lan ildoei eutsi die gogotik. Eta miren begoke komentau duen bezala ildo nagusiak hauek izan dire. Euskararen eta unibertsitariaren arteko zubiak ere ikitzea, Euskal Komunitate Zientifikoa biltzea eta unibertsitate gaiak ekoitzi eta gizartearen esku jartzea. Urte hauetan guztietan eta bereziki 2009 urtetik aurrera, hezkuntza proiektu sendoa garatu du EU. Ingumari honetan udako ikastaroak ditugu oraindik ere UEUren eskaintza pedagogiko nagusia.
baina arian, ure sasoiera SS ikasturte osoa zabaldu du EUk bere jarduera eta hainbat jardunaldi gradu ondoko eta irakaslentzako prestakuntza saioa eskaintzen ditu. Ikasturteari hasiera emateko ekitaldi honetan, UEuren inguruko bi ideia azpimarratu nahi ditut. Euskal Komunitate Zientifikoaren konpromisoa eta etorkizunean aurrera egiteko grina. Hasteko eta bat, euskarari gagozkiola gure hezkuntza sistemak egindako bidea azpimarratu nahi dut. Eta hori ere argiru islatzen du UEU. Eta konpromisoari gagozkiola zinez uste du UEun aritzen diren irakasleek ondo baino beto erakutsi dutela erakundearen abiaburuak. Euskararekiko konpromisoa, elkarlana, kalitatea eta gizartearekiko erantzunkizuna. Ikasturte berri honetan, azpimarratu nahi dut, Bizkaiko Foru Aldundiak hasieratik argi izan zuen UEurekin elkarlana aritzea funtsezkoa zala. Hainbat egitasmo burutu dira hemendik aurrera eta aleginak egingo dira bi erakundeen arteko lankidetza aurrera jarrai dezan. Bidea jorratu dugu, baina bidea jorratzen jarraitu behar dugu UEuk aurrerantzean gizarteari aurkezten dizkion asmo eta helburu berrietan. Eskerrik asko eta aurrera. Bueno, Karmeleren hitzaldia baino lehenago, labur, ibilbide labur bat aplikazioa den interfaze berria den gainean. Esan behar da, esan dudan bezala, 14 urteko proiektua dela, saiatu gadela bidean lankideak bilatzen, eta bai administrazioaren aldetik eta unibertsitateen aldetik oso erantzun ona jaso dugu, eta justu oain adigea Monlagun Unibertsitatearekin hitzarmena ere lantzen, bera ere laguntzaile moduan agertzeko. Lankidetza hortan ere, hartu emanak izan ditugu eta hainbat komisio batean landu dugu lan hau aspalditik, eta aipatu nahiko nituzke komisiokideen ekarpena eta lana. Alde batetik Pruden Gatzia, ezin izan du ona etorri, Karmele beda, Emilio buruko informatikaria eta Uxune Martinez, azken urtetan dokumentalista lana egin duena. Inguman hiru ardatz daude euskarazko produkzioa, idatzia eta ahozkoa, adituak, egileak, zientifikoak, eta erakundeak, unibertsitateak, argitaletxeak, eta bat. Eta horiek dira nolabait bilaketetan aurkituko dutzuena. Datua daude, zenbat artikulu, zenbat egile, begiratzen badituzue ingumako datuak ikusten dira zehatzago, sartutako azken erreferentziak ere ikusten dira, edakundeen datuak ere eguneratuta agertzen dira, eta bilaketak egiteko eszenatoki hainbat daude, baina bat nahiko tipikoa izan daiteke, halako komunikabide bat edo batek, edo eskola batek, edo kultur elkarte batek antolatu nahi dula zerbait, genetikaren inguruan, edo behar dula elkarrizketatu norbait historia horreko gai batzuen inguruan. Orduan, gaiaren inguruan edo izenburuen inguruan galderak egin daitezke, eta hor lotzen dira hitzaldiak eta adituak, egileak. Eta, orduan, gero, produkzio bera ere, batzutan, beste kasu bada, ni noa euskerazko bibliografiaren bila. Jakin nahi dut, honetaz, ikerlaria naiz, eta jakin nahi dut euskeraz honetaz zer idatzi dan. Orduan, sistema bera da, baina internet edo URL hortan,
sarean publiko baldin badago artikulu hori edo liburu hori edo dena delakoa, orduan esteka egina dago eta konsultatu daiteke artikulu osoa hori dago inguman egiten da, dagoen tokira lotu da. Bigarrena honek eramaten dugu egileen gana eta egile bakoitzaren nolabait kurrikuluma konsultatu ahal izatea. Aditu baten bila baldin bagabiltza, ikusten dugu kurrikulum bakoitzaren, aditu bakoitzaren kurrikuluma. Harremanetan jar gaitezke berarekin, ikusten duzu formulario baten bitartez, ez dugu ematen bere helbidea, baina bai berarekin harremanetan jartzeko bidea, eta gaina ziurtasunaren aldetik spam aurkako hainbat gauza egin dira. Eta baita ere, adituak, zorionez edo zoritxarrez, askotan gure kurrikuluma mugitu behar dugu eta osatu egin behar dugu, eta hor, zoritxarrez lan nekeza da eta ordua sartzen dira, eta hortan ere adituei laguntzeko badaukagu hori nolabait automatizatuta, hor ere segurtasun batzuekin nolabait bakoitza berea dezan eta ez beste batek bestearena eta hau izango litzake pixkat adituentzat eta adituekin harremanetan jartzeko bidea. Eta gero egongo lirateke bai aldizkarien argitaletxeak, unibertsitatea beraiek edo hola ikustea beraien produkzioa eta are gehiago ikusten baldin badute bere produkzioa bere osotasunean ez daukagula jasota baita ere eskatuko genuke abisatzea eta osatzeko proposamena jasotzea. Nahiko eguneratuta dago parte idatzian, ahozko partean nekezagoa da, orduan hitzaldiekin eta referentziazko hitzaldiekin nahiko osatuta dago, eskolak euskaraz ematen diren eskolak, hori egiten dugu unibertsitateekin adostasuna lortuz gero, informazio klukeia digitala eta formatuekin eta hola, bestela lana izugarria izango litzake, orduan egiten ditugu lako urte konkretu batzuetan, argazki bat eskola, unibertsitate mailako eskolak, ze adituk ematen dituzten, eta ze gaietan, eta hor, animatzen zaituzte gero bukatzen dugunean, ego surfin ez bada ere, zuen kurrikuluma konsultatzeko eta utzuneak ere detektatzeko, hor dauzkagu, hau hemen izoztuta dago, beti demo efektoa saieste aldera, eta batez ere azkar egite aldera, baina martxan dago, hor kanpoan daukatzue, eta bukaeran begiratu dezakezue. Eta hain pasako gineake hitzaldi nagusi da, hitzaldi konbidatua, Karmele Artetxek emango diguna, niretzako oso pozgarria da bera aurkeztea, dakizuenez nire aurreko zuzendaria izan zen, eta ni Karmele ezagutu nun ingumako teknikari moduan, dokumentalista moduan, eta guretzako ueudentzat ere oso pozgarria da bere ibilbidean izan dugunaren gatik, behintzat meditu apur bat uste badugula. Eta, bera elikatuzun inguma garai batean, eta gero pasa zen, beste hausnarketa fase batera, eta fase hortan burutuzun bere tesia. Benetan gomendagarria, jaurlaritzarekin daukagun lankidetza batean tesi asko daude euskeraz digitalizatuta, bere tesia hor daukatzue digitalizatuta, eta tesi hortatik eta bere jakinduditik hiru liburu ekoiztu ditu orain arte, eta hor dauzkazue IBAPekin dagona da datuetan abedatzena, hori PDF-en sarean ere badago, UEUdekin daukan liburua opadi moduan eraman dezakezue gaurko saioa bukatzen denean, interneten kapitulu bat dago, eta gure politika da, gero deskatalogatzen denean osorik jartzea, eta berriz Einsteinena
hori salgai dago, nik irakurri dut, eta benetan interesgarria dela, eta gaurko hitzaldiarekin batera gomendatzen dizuete alba duzue irakurtzeko. Beda da Euskal Herrian gai honetan dagoen aditu handiena zalantzarik gabe, eta ematen diot hitza. Iñaki, hau izan da, ez dut behar representanterik. Emaidazu. Ia. Jarriko digute. Aurkezpena. Orain zen, eguerdi ondan hori. Bueno, ia. Hasi baino belen, ohar pare bat bai gustatuko litzaidake egitea, izan ere, gaur ona nator Inguma batzordeko kide moduan, SUEuko zuzendari hoi moduan, SUEuko bazkide moduan, hori guztia ere izan naiz, eta oso arronago horretaz, baina, klaro, gaur bai gustatuko litzaidake egin dudan ikerketaren gainean zenbait gauza plazaratu eta zenbait iritzi eman, eta horiek nahi ditut nireak izatea, eta ez eurekin nahaztea edo ez Inguma proiektuarekin, bai? Hori, ikusiko duzu, pixka bat, argi-ilunak, argi-ilunei buruz hitz egitera noa, asmoa daukat hitz egiteko, 4 hamarkadetako ibilbide honetan, Euskara goi mailako esparru honetan egin duen ibilbide arrakastatsua, baina aldi berean ere badituena argi ilunak, ez? Edo benetan esparru batzuk fijatzeko modukoak eta orain da momentu ona hoiei erreparatzeko, ezta? Bueno, bestalde ere, pixka bat Iñakik esplikatu du nola heldu naiz ni gaur ona, ez? Atril honetara eta hitzaldi hau ematera. Funtzean esan dutena, Inguma datu basean lanean hasi nintzen, eta han egon nintzen 4 urtez lanean, ia 4 urtez, ezta? Esperientzia ikaragarria izan zen. Esperientzia horretan asko ikasi nuen, ikuspegi profesional, personal, akademikotik, gauza asko ikasi nituen, eta oso kitzikagarria izan zen, oso motibagarria, eta 2004an erabaki nuen doktorego tesia egiten hastea, ezta? Hemen daukazue, hau da, tribunalak irakurri zuen berzioa, komunitate zientifiko euskalduna, azterketa historikoa eta bibliometrikoa, gaur nire zuzendarietako bat hemen dago. Eta, 6 urteren buruan, 2010an aurkeztu nuen, eta bertzan aztertzen nuena zen, komunitate zientifiko hori, 20. mendean, nola sortuz joan den, ze bilakaera izan duen, eta gaur egun, ze azpiegitura, zenbakide dauden, ze produkzio duen, eta bar. Ez zen azterketa bibliometriko hutsa izan, diodana. Izan ere, datu bibliometriko horiek interpretatzerako orduan sarritan jo nuen historiara, eta hitzaldian zehar hori espero dut ikustea eta antzematea. Bestalde ere, eskerrak eman nahi dizkiotu euri, emategaitik aukera, gai honi buruz hitz egiteko aukera, ez? Izan 2010an tesia aurkeztu nuen, argitalpenak ere izan dira gai honen inguruan, baina inork ez dut uste, oso jende gutxik irakurri du, esango nuke dozena bat personatik bera. Ez? Orduan alde horretatik, bai da ikasurte hasiera ekitaldia gai honi eskaintzea eta hitz egiteko aukera ematea benetan eskertzen dudan gauza bat, ez? Zoritzarrez ez dut inoiz izan dei bat unibertsitateetatik edo katedretatik edo administraziotik, ez? Zerbait galdetuz gai honen inguruan edo. Eta, ia horreri buelta ematen diogun neurri batean edo alden neurrian gaurko hitzaldian. Tesiarekin hasiko naiz, baina ez dut tesiari buruz bakarrik hitz egingo, ez? Tesia egiten haste nintzenean, komunitate zientifiko euskalduna gogoratu gaia, ez? Hasi nintzenean, hainbat galdera nituen buruan.
Eta esoilik nik, zuzendariek egiten zizkidaten, lagunak, hurbilekoak, denek oso borondate onarekin, eta, imaginatu zelan neukan burua, ez? Ziren dena galdera, noski ikergai honekin lotutako galdera sakonak, sarri existentzialak, sarri tormentua besterik sortzen ez duten galdera hoiek, ala nola, komunitate zientifiko euskalduna badago, ez dago. Eta batzuetan baiezkoa nengoen, ez? Baina beste batzuetan pentsatzen nuen, eta nire ondorioa baldin bada ez dagoela, ia zelan soluzionatzen dudan nik tesi bat, egitea gai baten inguruan, gero esateko ez dela existitzen, ezta? Edo euskaldunak nortzu gara, zer gara, edo behin unibertsitateko irakasle batek esan zidan, apartekoa zarete, zer duzu apartekorik euskaldunitza azpimarratu behar izateko? Euskalduna zientzialaria den ala ez adierazi behar da, garrantzirik badu, ez du? Edo beste galdera hau, ez? Zergaitik landu zientzia euskaraz, edo beste hizkuntza gutxitu batean, ez? Galdera hauek, Galdera horiek interesgarria dira, baina erantzuna ez da berezkoa eta aukera desberdinak eman daitezke. Ez dute erantzun bakarra, ez dute erantzun absolutua, eta bar. Eta esango nuke, galdera horiek ere batzuetan arriskutsuak ere badirela, eta gure kontra etor daitezkela. Argigarriak beharrean, agian kale itzu batera eraman gaitzaketela, eta argigarria beharrean agian jangarriak bihur gaitzaketela. Jangarriak, eta uste dut gainera galdera horiek gure buruei egitea sintoma bat ere izan daitekela, ez? Geure buruen gaineko batzuetan dugun gutxiespena edo autokonfiantza faltarenak, ez? Esate baterako, zergaitik landu zientzia euskaraz, lehen egin dudan galdera, ez? Zergaitik landu zientzia euskaraz. Ez da galdera bat, soilik euskarari dagokiona, erantzun behar duen euskarak. Ingelesa ez den beste dozein hizkuntza guztiei buruz egin daitekeen galdera bera da. Baldu zentzurik unibertsitatean tesiak gaztelaniaz aurkeztea edo antropologia artikulua frantsesez idazteak. Praktikan ikus dezakegu gaztelaniaz, frantsesez eta munduko beste hizkuntzetan zientzia egiten dela eta hiztun komunitate bakoitzak bere tresnak eta bitartekoak sortzen dituela bere hizkuntza horretan zientzia egin ahal izateko. Gertatzen dena da, sarritan gizarte eta kultura hegemonikoen parte direnak, ez dituztela mota honetako galderak beraien buruei galdetzen, ez? Beraien existentzia erabat frogatuta dago, beraien izatea eta egiten dutenaren gaineko zentzua ez dute aurkitu behar, eta gu berriz guk egiten dugunean honelako euskaraz zientzia, ez da soilik euskaraz zientzia egitea, baizik demostratu behar dugu horren zentzua, horren ahalmena, horren gaitasuna eta hainbat gauza. Horregaitik, galdera horiek ondo daude egitea, bereziki ikerketa abiatuko badute eta galdera motoreak izango badira, baina beti ere argi ze testu ingurutan egiten ditugun, eta izan ere batzuetan erantzuten hastea batzuetan da besteen diskurtsoa eta jokoan erortzea, iruditzen zait. Orduan, galdera hauek ez ditut erantzungo nire hitzaldian, bai? Nire asmoa da, benetan euskaraz egiten ari garen praktika bat, unibertsitate esparruan edo goi mailako esparru horretan euskaraz ari gara, gauza desberdinak egiten ari gara, eta hori egiten ari garen horri buruz hitz egin nahi dizuet, eta zenbait, ikuspegi batzuk eman edo datu batzuk eman behintzat, ez? Beraz, euskarazko lehenengo nire hitzaldian egongo da batetik produkzioari buruz eta orain produkzioari buruz hitz egingo dut, euskarazko goi mailako produkzioari buruz hitz egiteko asmoa daukat, ondoren komunikazioari buruz eta bukatu nahiko nuke, irtenbide batzuk edo erronka batzuk planteatzen. Zenbait zertzelada eman nahi ditut euskarazko komunikazio zientifikoari buruz. Eta zenbait zertzelada datu ideia importante. Niretzat kontzeptu marko bat dago, eta da euskarazko produkzio zientifikoa normala da. Euskarazko produkzioa, hizkuntza gutxitu batean badago ere, ez da salbuespenezko produkzio bat.
baditu beste edozein produkzio zientifikoaren ezaugarri berdinak. Arlo batzuetan behintzat bai. Hasteko eta behin, produkzio idatzia normaltasun horren adierazle dana egon badago, eta 1978tik Euskara Batuan ekoitzitako lanak ditugu. Bestalde, produkzio hori neurgarria da. Dokumentazio zientifikoaren ohiko moldetara egokitutako produkzio bat da. Eta horregaitik, egokitzen dalako dokumentazio zientifikoaren ohiko moldetara posible da euskarazko produkzioaren azterketa estatistikoak edo bibliometrikoak egitea. Posible ez ezik, beharrezkoa dela iruditzen zait honelako azterketak egitea. Zertarako, euskarazko produkzioaren gaineko diagnostiko egokiak eta sustapen politikak modu eraginkorrean diseinatzeko. Nire ustez gainditu egin behar dugu, azterketa kualitatiboak, non aditzera ematen dugun, euskarazko produkzioa eskaza dela, eta mugarri batzuk kontutan hartuta, ja argitzen dugula. Euskarazko produkzioa zabala da, eta urtero lan berriak argitaratzen dira. Artikuluak, itzulpenak, liburuak, urtero. Etengabeko hazkundean murgilduta dago. Eta hori zorionez esan behar dugu. Zorionez etengabeko hazkundean murgilduta dago. Horrek badu bere zoritzarra. Izan ere, hazkunde horrek eramaten du euskarazko produkzioaren sakabanaketa, produkzioa bera sakabanatzera, eta aldi berean ere produkzio hori zahartzea ere. Baina joera bi horiek dira oso normalak dokumentazio zientifikoaren esparruan, produkzio zientifikoaren esparruan. Kasu honetan, honelako fenomenoi aurre egiteko sortzen dira inguma moduko datu baseak, ez? Guretzat ikerlariontzat edo esparru honetan ari garen ontzat, oso baliagarria direnak sakabanak eta horreri aurre egiteko. Baina neurgarria zergaitik da importantea esatea azpimarratzea euskarazko produkzioa neurgarria dela. Neurgarria izateari esker ikus dezakegu zertan goazen ondo, zertan ezain ondo, edo zertan benetan makal gabiltzan, ezta? Bueno, erakutsiko dizuet orain lege bibliometriako lege bat, Pricen legea, hazkunde esponentzialaren legea, ezagutzen duzuenok oso ondo, baina espadan ezagutzen ez duzuenontzat esango dut, Pricen legea dioena da, produkzio zientifikoa, ez euskarazkoa, produkzio zientifikoa modu esponentzialean hasten dela. Hau da, 10-15 urteri behin bikoiztu egiten duela bere produkzioa. Eta heltzen da momentu bat, non eta ja zapaia jotzen duen, eta halako moteldu egiten du bere hazkundea. Ikus dezagun, ia Pricen legeak euskarazko produkzio zientifikoak betetzen duen ala ez. Ikusten duzuenez, grafiko horretan, hazkundea etengabea izan da euskarazko produkzio zientifikoan. Etengabea. 1980 urtean, 200 bat dokumentu publikatzen baziren, hor bakarri dago adierazita euskarazko produkzio idatzia. Artikulua, liburuak, itzulpenak. 200 bat dokumentu publikatzen baziren 1980 urtean, 1980an, 10 urte beranduago, urte horretan 500 bat dokumentu publikatu ziren. Orduan, argi dago bikoiztu egin zuela 10 urteren buruan euskarak produkzioa. Orduan, argi dago hau ikusita, euskarazko produkzioaren hazkunde esponentziala dela eta Pricen legea betetzen duela. Batetik hori, konstatazio hori, baina legea betetzea, baino importanteagoa da, lege horrek ematen dizkigula zantzu batzuk, ze pasatzen den eta zelan gabiltzen. Berez, idealki, marra ideala, Pricen legearen marra ideala hazkunde esponentzialarena honela izango litzateke. Orduan, urte hauetan guztietan, egon gara hazkunde marra ideal horren gainetik. Bai? Zer gertatu zaigu azkeneko 10 urteotan? 2000-2012. Kendu ditut azkeneko urteetako produkzioa, zer beti egon daiteke txarto katalogo, ez nahikoa, ez
egon daiteken guztia katalogatuta, hau da 2013 eta 2014 urtea segurazki ez daude guztiz katalogatuta, eta horrez distortzioa sor dezake. Orduan 2012 urtean geratu naiz grafiko hau prestatzea. Zer daukagu? 2002 urtetik, urtero euskaraz produzitzen jarraitzen dugula, baina erabat moteldu egin da gure produkzioa. Orduan, berez, ibilbide Pricen legea jarraitzeko, benetan, sustapen politika aktiboagoak beharko ditugu euskarazko produkzio zientifikoa den hazkunde hori bermatu ahal izateko. Vale, bueno, ez da inkomplikaua, ez? Lege bibliometrikoak ez dira inkomplikatuak. Bueno, beste ezaugarri bat, zergaitik, kontzeptu markoa, zergaitik den normala euskarazko produkzioa. Bueno, idatzia da, neurgarria da, lege bibliometrikoak betetzen ditu, eta komunikazio zientifikoaren oinarria aldizkaria dira. Hori da, normaltasun adierazle bat. Bueno, baina esan behar da, normala den moduan, hau ezoikoa ere bada. Normala gara, eta hori azpimarratu nahi nuen, eta zenbait mitorekin apurtu ez gara hain bereziak, baina, bueno, ezoikotasun batzuk ere aipatu nahiko nituzke. Bueno, ikusi, lehenengo eta behin, hitz egiten gaude, eta hau oso ezaguna eta nabarmena da, ez dut ezer deskubritzen, hizkuntza gutxitu batean egindako produkzio bat dela, ez? Orzaldieroaren zera oso da, jadanik irakurrita duzue, ez da? Gauza hauek ez dakiz zergaitik gero eta min gutxiago eragiten didate, ez? Hizkuntza gutxituan gabiltzano, badakigu, hau sentitzen dugu batzutan. Bueno, unibertsitateko erabilera, euskarak unibertsitateko erabilera, oraindik guztiz normalizatu gabe dauka. Oraindik ez dago guztiz normalizatuta. Egia da, hizkuntzaren normalizazioan ekimen gehienak historikoki irakaskuntzan eta bereziki eskola mailan esfortzu handia egin da hor euskalduntzeko eta lorpenak handiak izan dira eta oso nabarmenak. Unibertsitate mailako irakaskuntza eta esparrua, esparru horretan ez da hainbesteko esfortzurik egin. Egon dira ekimenak eta proiektuak web tartean eta beste elkarte batzuk ere ibili dira euskara goi mailako esparru horretan normalizatzeko, ezta? Eta kontutan izan behar da, unibertsitateak Euskal Herrian, bai pribatuak eta bai publikoak, erdaraz elebakarrak direla sortzez, beraz, lan handia eginda leku batzutan orain dugunera heltzeko. Kontutan izan, esate baterako, EH1, unibertsitatea bera euskalduntzeko ekimena sortu zela, zenbait euskaltzaren ekimenez, indarrez eta lan eta nekei esker. Gerora etorri ziren hizkuntza plangintzak unibertsitate barrutik garatu zirenak. Prozesu honetan, unibertsitate batzuk ibilbide zabala egin dute, Euskal Herriko Unibertsitateak egin du, handiena ere bada eta alde horretatik zera, baina Nafarroako Unibertsitate Publikoak esate baterako, oraindik ere, ikaslei eskatzen zaie euskaraz matrikulatzeko, jakinik ere ez dela egongo, irakaslego euskaldunik, matrikula edo irakaskuntza horreri aurre egiteko. Orduan, hizkuntzak oraindik esparru unibertsitarioan baditu erronka ugari euskara berak. Eta horretaz gainera, euskarazko produkzioaren gaineko zenbait bereizgarri aipatu nahiko nituzke. Bereizgarri ja ez hizkuntzarekin lotuta, baizik beste elementu batzuekin. Inglesez, frantsesez zein gaztelaniaz, erakunde ekoizle nagusiak, unibertsitateak, goi mailako ikerkuntza zentruak eta ospitaleak dira. Baina euskararen kasuan, erakunde ekoizleak, euskal kulturgi aldizkariak eta liburuak argitaratzen dituzten horiek, euskal kulturgintzan diharduten erakundea dira. Eta ondoren urrunago unibertsitateak edo ikerketa zentru batzuk edo urrunean. Hortarako, arrazoi historikoak daude.
Hizkuntzaren batasuna nagusiki euskaltzaindiak beste kultur eragile batzuekin batera egin bazuen, zientzia eta teknikarako euskara nagusiki euskal kulturgintzak prestatu zuen. Hau da, unibertsitatetik kanpo elaboratu zen, naiz eta horretan aritutako asko, unibertsitateko irakasleak izan. Une hartan, unibertsitateak ez zien aukerarik ematen euskararen prestaketa eta egokitze lanak unibertsitatean bertan egiteko, eta plaza askozaz ere egokiagoak suertatu ziren UEU, Eluiar, Eusei edo beste batzuk. Prozesu horren ondorioz, eta noski beste arrazoi batzuk ere badaude, baina prozesu horren ondorioz, gaur eguneko goi mailako euskarazko produkzioaren ekoizle nagusiak ez dira unibertsitateak, komunitate zientifiko normalizatuetan ohikoa den moduan. Euskal kulturgintzako elkarteak dira. Eta alde horretatik esan liteke euskara goi mailako esparruan azpi instituzionalizatuta dagoela. Produkzio gehiena kulturgintzako elkarteen esku dagoelako. Erletxoak, erletxikiak ez dia egiten. Hori da nahi nuena transmititu. Egileak. Egile euskaldunen arteko lankidetza oso txikia da. Beraien arteko harremana badaude, baina gero liburu eta artikuluen prestaketa normalean norbanakoen lana da. Hizkuntza nagusietan ekoitzitako produkzioak, produzitutako artikuluak eta normalean 3-6 egile eukitzen dituzte bataz beste. Jakintzarloen arabera hortik goitik edo hortik beti, baina 3-6. Euskarazko produkzioan ohikoena izaten da egile bakarra izatea. Gero emango dut datu bat, Noski, fenomeno hori jakintzarloarekin ere lotuta dago, izan ere, zientzietan izaten da normalean lanak autore gehien dituztenak eta giza eta gizarte zientzietan normalean lanek eukitzen dute egia da autore bat, bi gutxiago. Jakintzarloak ere eragina badu. Baina, klaro, ze gertatzen da? Euskaraz, nagusi dien jakintzarloak giza eta gizarte zientzietakoa dira. Inguman bertan hori agertzen da. Beste hizkuntza nagusietan egindako produkzio zientifikoak normalean naturzientzia, zientzia hutzak, ingineritza eta osasun zientzietako jakintzarloa dira batez ere lantzen direnak. Euskaraz berriz giza eta gizarte zientziak. Eta gustatuko litzaidake horren inguruan gauzatxo zergaitik hori ez? Pixka bat saiatzea azaltzen zergaitik izan daitekeen nagusiko hori, giza eta gizarte zientzien nagusiko hori. Arrazoi asko daudela uste dute, baina laburbiltzen saiatu naiz 3 hauetan. Ez da kasualitatea euskaraz gehien lantzen diren gaiak giza eta gizarte zientzien arlokoak izatea. Iruditzen zait, goi mailako euskarazko produkzioa duen baldintzapen ugarien ondorioa dela. Finantziazioa eredu konkretu bat dugulako, azpiegitura konkretu bat, eta tradizio zehatz bat besteek berezi egiten gaituztenak, ez? Lehen aipatu duan bezala, euskarazko produkzioa euskal kulturgintzarena bada nagusiki, badakigu euskal kulturgintzaren finantziazioa datorrela hizkuntza politiketatik, hau da, hizkuntza edo Eusko Jaurlaritzaren kasuan, hizkuntza edo kultura sailetik, HPS-etik, eta diputazioen kasuan euskara ataletatik, ezta? Beraz, euskarazko produkzio zientifikoaren finantziazioa ez dator zientzia politiketatik, etortzen da hizkuntza politiketatik, eta normalean kopurua txikiagoak izan ohi dira. Giza eta gizarte zientziak gainera, baliabide gutxi, olako gai baten inguruan artikulu bat egitea pentsatzen dugunean, normalean baliabide gutxi behar izaten dugu, eta errezagoa da giza eta gizarte zientzien esparruko lanak prestatzea. Izan ere, fisika, kimika eta bestelakoak esperimentalagoak diren neurrian, normalean azpiegitura gehiago behar izaten dituzte, laborategiak edo tresnak, eta gauza horiek ezin finantziatu daitezke ez da lekua hizkuntza politikatatik, ez? Goi mailako euskarazko produkzioa gaur egun duen azpiegiturarekin, giza eta gizarte zientzietan soilik planteatu daiteke
nolabaiteko jarduera duina eta zientzia eta teknologiaren esparruan egin dezakegu egiten duguna. Hau da, testu liburuak, ikastaro laburrak, divulgazio aldizkariak eta horrarte heltzen gara. Eta, bueno, ez nuke ere gutxietzi nahi tradizioaren pisua. Euskaraz tradizio gehien duten arloa, jakintza arloa, giza eta gizarte zientzien arloa dira. Gerraurrean bertan aurki daitezke mota honetako lanak eta gerraosteko lehen hamarkadetan ere aintzakotza handiagoa zuten teologia, filosofiak edo zientziak baino, zientzia hutzak edo naturzientzia baino. Puntu honetan, gustatuko litzaidake Snowrena ez dut ipini bakarrik fondo gisa, Snowren hitzaldia, badu zentzua, Snowk eman zuen Cambridgeko Unibertsitatean 1949an hitzaldi ezagun bat, itzulita dagoenara euskarara, segurazki ezagutuko duzue. Hitzaldi famatu hartan, berak oso argi ikusten zuen bi kultura diferente daudela, bi kultura akademiko desberdindu daudela. Batetik zientziak daudela, zientzialariak, eta bestetik daudela humanitateak edo letrak eta intelektualak, ez? Eta biak unibertsitatean dauden arren, bata eta bestea muturrean daudela. Eta beraien arteko harremana oso txikia zela esaten zuen, ez? Eta hori noski eragozpen moduan ikusten zuen berak Snouk defendatzen zuena zen bien arteko hurbiltze bat. Ikus dezagun 1949an Euskal Herrian gure idazle ezagun batek ze pentsatzen zuen edo honen inguruan zelan kokatzen zen, hori ze. Badu, ezaguna da, badu euskereak bere edartasuna non agertu, eder, hau da historia edo literaturan, izate gaiean edo metafizikan, ederlegeetan edo estetikan, hizkeran edo gramatikan, utzi detzagun kimika eta olakoak, horiek ezbait dira giza hizkuntza jatorrak, horiek ez dute bat ere edertu inongo hizkuntzarik. Itxusitu bai, gogotik. Bueno, horizek argi zeukan, ez zuela ezer jakin nahi zientzetaz. Ez dakit ezagutuko duzu ez, askotan aipatu izan den aipu bat da, berak testu hau, publikatu zioten jakin aldizkarian, berez idatzi zuen horizek Joseba Intzaustiri erantzuteko, Joseba Intzaustik argitaratu zuen hilobira bultzaka artikuloa, agian ezaguna izango duzue, izenburu gogorra du, baina bere ideia argia zen, bere ustez euskal idazleak, garbizaleak, euskara hiltzera kondenatzen ari ziren, bai hizkuntza autu garbizale horrengatik, baina baita ere jorratzen zituzten gaiengatik, ez? Berak defendatzen zuena zen, izan ere euskarak berak ikusi nahi zuen, bera ez da zientzilaria, deno badakizue, baina hala ere, apustua 1949an oso nabarmena zen, euskara bizi-bizi ikusi nahi zuela, lantegi, laboratorio, jakintza, hori, berak hor ikusten zuen, ez? Egon behar zuela ez soilik orain arteko tradizioari eustea, baita ere, saltoa eman behar zuela beste esparru hoietara. Bueno, alde batetik giza gogoratu, giza eta gizarte zientziak tradizioz gehiago jorratu izan dira euskaraz. Ibilbide luzeagoa eta aspaldikoa dute. Da beste alde batetik giza eta gizarte zientziak ere nire ustez gehiago landu dira euskaraz hobeto egokitzen direlako euskal etiketa horreri, ez? Euskal kontzeptu, esaten badugu euskal historia, euskal literatura, ideia argiren bat etorriko zaigu, baina euskal fizika esaten badugu, euskal kimika esaten badugu, segurazki ideia konkretu, hain konkreturik ez zaigu etorriko burura. Eta horregatik uste dut ere giza eta gizarte zientzian, euskal gai giza hobeto egituratzen diren neurrian, horrek ere erresten duela euskaraz horren inguruan idaztea. Nahiko tautologikoa da, baina, bueno. Baina, klaro, kontua da, euskaraz genukela soilik erabili behar euskal gaiei buruz hitz egiteko, ez da?
Eta euskal gaiei buruz bakarrik hitz egitea soilik, erabiltzea euskara soilik euskal gaiei buruz hitz egiteko, iruditzen zait, arriskuak badituela, eta endotematikan jausteko arriskua ere badakarrela bere baitan, ez? Eta gainera nolabait ematen du, euskal gaiei buruz hitz egitea, nolabait ere, barruan dagoen aurreritzia da, erdarak komunitate hizkuntza handi bat denez, komunitate handi bat eremu zabalak hartzen dituenez, edozein gairi buruz hitz egin dezake erdarak, bere komunitatearen parte dira, hainbat fenomeno euskararenak ez direnak. Baina, hain zuzen ere, uste dut dela, onartzea soilik euskarari buruz hitz egiteko dela, euskal gaiei buruz hitz egiteko dela baiestatzea axioma erdarak edozein gairi buruz hitz egiteko balio duela, eta berriz euskarak euskarari buruz. Bueno, ez dakit ulertu idazuen, baina gero luntz bat dagoenez galdetu. Bueno, komunikazioaz, hitzaldiaren bigarren partea. Ez dakit denbora, laster amaituko dut, baina komunikazioaz ezinbestean zerbait hitz egin esan behar nuen, eta gaur Iñakiri esan diot, bere hitzaldi hau oso luze prestatuta neukan, eta hasi izan naiz gauza murrizten eta kentzen eta diapositibak eskertuko duzue, baina komunikazioari buruz hitz egitean, ezinbestean aldizkariei buruz eta egilei buruz hitz egin behar dut. Gauza askori buruz ere hitz egin dezake euskarazko komunikazio zientifikoari buruz hitz egitean, baina nik aguzkenean hautatu ditut honek biak. Bueno, aldizkariak. Aldizkariak dira komunikazio zientifikoaren oinarria izan ohi dira, behintzat gaur egun. Lehen duela mende batzuk, liburua zen, baina gaur egun, 19. mendetik hona, aldizkaria dira. Bueno, azken 40 urteotan, 108 aldizkaritan euskarazko lanak argitaratu dira. 108 esan da asko eman dezake, edo gutxi, ez dakit, baina egia esan ez da multzo, ez dute multzo homogeneo bat osatzen. Badaude aldizkari batzuk aspaldi sortutakoak, jakin modukoak, baina baita ere badira aldizkari berriagoak, gogo aldizkaria 2003 edo beste aldizkari batzuk. Gero ere badaude aldizkari batzuk Euskaltzaindiaren buletina dena, ere organoa ere badena, ez dena soilik aldizkari zientifiko bat, dela erakundearen organoa ere, komunikazio organoa, orduan, ez pentsatu 108 aldizkari dena berdina ditugunik. Nik, ginen ziteken zailkapenen artean, nik aukeratu dudan irizpidea hizkuntzarena da, ezta? Batetik bereizten eta tesian horrela bereiztu nuen, batetik ikusten badira 108 horietatik 22 euskaraz argitaratzen direnak, horietako ez daude 22-ak, eta horietatik 19 oraindik gaur egun ere argitaratzen ez daude eten da. Bidean 3 eten egin dira, argitarpena eten egin da, baina beste 19 jarraitzen dute bizirik. Hor dituzue, ezagunak egingo zizkizue, eta ez dute aurkezpen berezirik behar. Baditugu ere, euskara eta erdera tartekatzen duten aldizkari zientifiko multzo zabal bat. 86 bat aldizkari, 86 aldizkaritan, eta inguman hori jasota dago, argitaratuta daude euskarazko lanak. Aldizkari horiek erdararen batean, edo batean baino gehiagotan publikatzen dira, eta tartean ere euskarazkoak. Aldizkarietako batzuk euskara erdararen erabilera orekatu antzean, edo behintzat kopuruaren aldetik ikusita, erdaraz eta euskaraz kopuru antzera ibiltzen dira zenbaki bakoitzean, bost edo dena delakoan, baina beste aldizkari batzuk, nire ustez eta tesian ez nuen esan, baina orain esan dezaketa ez da idatziz geratuko, aldizkari batzuk erabat diglosikoak dira. Hizkuntzaren erabileraren aldetik. Zer aldizkariak esate baterako, bere ibilbide osoan 35 zenbaki atera kaleratu ditu, eta 10 artikulu euskaraz. Guk bildu ditugu 10 horiek inguman, baina imaginatu horiek
bestela ikusezin bilakatuko lirateke. Inguman daude batuta. Claro, honek garamatza beste kontu batera. Horrela, erreferentzialtasuna zer aldizkariak komunikazio eta kazetaritzaren esparruan referentzialtasuna izango du, baina ez euskarazko lanengatik. Euskarazko lanak kazetaritza eta komunikazioaren esparruan beste non baiten ari dira argitaratzen, ez zer aldizkarian. Ez dakit izan daiteke Eustaro aldizkaria publikatzen referentzialagoa agian, edo ez dakit. Baina, bueno, argi dago, hiru zenbakiri behin, artikulu bat ateratzen dela soriz, segurazki olako egileren batek nahi duelako euskarazko lanen bat publikatu. Bueno, orduan, aldizkari hauetan, normalean, euskarazko produkzioa sistematikontasunik gabe ateratzen da, eta iruditzen zait, euskarazko komunikazio zientifikoa beraren fluxua nolabait eten egiten dutela, ez? Ez dago jarraipenik, gauzaz sortzen dira, eta irakurketa eta erabilera ere, olakoa da, ez dago segurtatuta. Bueno, aldizkari hauen, aldizkarien, 108 horien, argitaratzaileak, nortzuk dira argitaratzaileak. Bueno, hemen pasatu da, hau. Nortzuk dira argitaratzaileak. Euskarazko aldizkarien argitaratzaileak, bueno, ia. Euskarazko produkzioa aldizkarietan ateratzen den Euskarazko produkzioaren 80%, 22 aldizkari euskaldunetan ateratzen da. 80%. Eta beste 20%, beste 86 horietan. Klaro, pentsa dezagun, zer aldizkaria moduan, aldizkari hauek, noizean behin ateratzen dutela bat edo bi, eta orduan alde horretatik ez dute zentralitaterik. Kontua da, euskarazko aldizkari horiek, 22 aldizkari horiek, nortzuk argitaratzen dituzte. Bueno, edo orain bizirik 19 horiek. 16 ateratzen dituzte, 16 aldizkarik, 16 aldizkariren atzean kulturgintzako erakundea daude, eta badaude tantak ekaia eta gogoa aldizkariak, kasu honetan unibertsitateak jartzen du, baina berez Euskal Herriko unibertsitateak ateratzen dituen aldizkariak dira. Lehenengo biak, lehenengo Euskara plangintzarekin sortu ziren, 89an eta gogoa 2003 urtean. Ikusita nabarmena da, ez? Euskal kulturgintza normalean elkarte bakoitzak aldizkari bat. EHU handiagoa da, posible du 3 aldizkari, inkluso euskarazko aldizkari, ekoiztea edo sustatzea. Kontuan hartuta Euskal Herriko Unibertsitatea dela aldizkari gehien dituena euskaraz, pixka bat pentsatu nuen begirada pausatzea hor eta pixka bat aztertzea sorroski zer dagoen EHUn zer argitaratzen den. Azken finean unibertsitate bada, publikoa eta hizkuntza ofiziala du euskara, ezta? Bueno, EHUk ateratzen ditu, jarri dit PDF-a eta ni nahi nuen aurkezpenean PowerPointa egotea. Ze horrela datu guztiak emana daude. 34 aldizkari ateratzen ditu EHUk eta horietatik 3 euskarazkoa dira, ekaia, tantak eta gogoa, gero baditu beste 20 aldizkari tartekatzen duen euskara eta erdera, eta gero beste 11 aldizkaritan erdera ez dute teknikari dokumentalistek ez dute topatu, euskarazko lanik atera denik EHUko aldizkarietan, ezta? Eta ez da ingelesa erabiltzen ari direlako 11 horietan, gaztelania erabiltzen ari da, ez da ingelesa erabiltzen ari, ez? Ze, uler liteke, erdarazko aldizkari horiek nazioarteko inpaktu handiko asmoa izate hori, eta horretan, ingelesez publikatzea eta euskaraz eserrez, ez? Baina gaztelaniaz argitaratzen dira horietako 9. Bueno, eta baita ere,
ikusita azken 10 urteotan sortu diren 6 aldizkari berriak EH1, 6 aldizkari berri horiek ere joera berdinak ari dira errepikatzen, ez dira inertziak berdin mantentzen dira. Gehien bat aldizkariak gaztelaniaz publikatzen dira, badago bat ingelesez, eta adibidez Revista Vasca de Economía Social sortu zena 2004ean, 10 urteko ibilbide honetan 5 lan euskaraz argitaratu ditu. Orduan, hor badago iruditzen zaik horren inguruan ikustea, holan izan behar baldin badu, holan izango da, baina batzuetan ondo dago gauzak perspektiban ikustea. Laurehun dira publikatzen diren, urtero publikatzen diren bataz beste artikuluak. 400 artikulu urtero publikatzen dira gaur egun euskaraz goi mailako esparru honetan. Ikusita perspektiban, hau ez da EHU, habia da orokorrean. Ikusita perspektiban, 2000 urtean produkzioa handiagoa zen. 2000 urte bueltan bataz bestekoa zen 480 artikulu argitaratzea urtero. Eta ikusten dugunez, gero eta artikulu gutxiago publikatzen dira euskaraz. Berez, euskarazko aldizkariak ez dira hil, holan erabiltzen da dokumentazioaren terminoetan, aldizkariak ez dira hiltzen jarraitzen dute hor, baina ez da egon azken aldian euskarazko aldizkariren bat eten egin duena bere publikazioa, jakinek ez dueten, ustarok ez dueten, bat aldizkariak ez dueten, horiek gutxi gora bera berdin jarraitzen dute. Nondik dator beheraldi hori? Nire ustez, hain zuzen ere dago hori, beste 86 aldizkari multzo handi hori non erdara eta euskara alkarrekin publikatzen diren, horiek gero eta gehiago erdaraz publikatzen dira. Publikatzen dute gaztelaniaz gehien bat euren horko lanak, ez? Eta segurazki beheraldia horti dator eta ez euskarazko aldizkarien partetik. Euskarazko aldizkariak daude hor status quo bat dute, ez dute askunderik, baina ere ez doaz bera, baina beste horietan erdararekin batera partekatzen den esparru horretan, hor argi dago beraldia dagoela, beraldia datorrela, fenomeno hori nabarmena da. Egileak, komunikazio zientifikoarako oinarrizko unitatea dira, ikus dezagun beraiekin zer, ingumak kopuru bat ematen du, batzuetan ez dakigu sinistu ala ez, 8.800 egile, datu hori argi dago gordinegia dela, eta gehiago zehaztea mereziko lukela hor dana sartuta dago. Edozein kasutan, hurbilpen bat egiteko, logikoaren bezala giza eta gizarte zientziei buruz produkzioa zabala badago da, egileak ere gehien bat esparru horietan daudelako, eta naturzientzia zientzia hutsak izango lirateke esparru horretako egileak batez ere. Beste jakintza, Galizian esate baterako, Santiago de Compostelako Unibertsitatean ere antzeko kopurutan daude. Han bakarrik egin zuten ikerketa unibertsitate bertako produkzioaren gainean, USC-ren gainean, eta ere beraien portzentaiak ziren 42% gizarte zientzietan eta 22% giza zientzietan. Orduan, ematen du joera dela hizkuntza txiki eta gutxituetan nahiko joera ohikoa dela hau. Artikuluak normalean egile bakarrak publikatzen ditu eta artikuluen 86% egile bakarrak, euskaraz egile bakarra dute, beste 14%, 2, 3, horiek salbuespena dira. Egia da naturzientzitan kolaborazio gehiago dagoela, inkluso euskaraz ere egile gehiago ematen du kolaboratzen dutela eta artikuluak egile bat baino gehiago eukitzen dutela, baina giza zientzietan kopuru hori bataz besteko hori igotzen da 80% arte, ez? Eta galdera da, egile batek zergaitik ingelesez ekoizten duenean taldean egiten du, edo beste pertsona batzuekin batera, eta euskaraz egiten duenean bakarrik egiten du, ezta?
Arrazoi bat baino gehiago egon liteke, niri gustatuko litzaidake bat aipatzea, iruditzen zait, egile euskaldunek badakitela euskaraz argitaratutako lanek errekonozimendu txikiagoa izango dutela, eta hortaz, errekonozimendu gutxiko lan bat argitaratzeak atzerapena dakarrenez, norbere karrera akademikoan esate baterako, denbora galera hori onartzea, normalean, norberaren autu personal bat izan ohi da. Edo niri behintzat horrela gertatu izan zait. Euskaraz jardutea goi mailan erabaki personala bihurtuta dago, ekintza militantea sarritan, eta egiten dugu sarritan nahi dugulako. Nahi dugulako. Orduan, nahi dugunez, ez ditugu ere hainbeste egiten dugu gure ritmora, gure ahalmenen arabera, eta bar. Izan ere, une honetan, errekonozimenduaren aldetik ez gara existitzen, ez egileak, ez euskal kulturgintzako erakundeak. Eta kontutan izan behar da, euskal kulturgintza eta egile euskaltzale askoren lanari esker, sortu eta finkatu dela gaur egun unibertsitateko irakaskuntza eta erabiltzen ditugun materialak eta hizkera. Eta hala ere, euskal kulturgintzak, euskal kulturgintzak ez egileek ere ez dute lan honengatik aitortza handirik jaso, ez unibertsitateen aldetik, ez administrazio publikoen aldetik ere. Orduan, eta rekapitulazio bat eginez eta ikusita gehiegi ez garela existitzen, justo, galdera planteatzea geratzen da, ez? Orain euskara 40 urteren buruan lortu dugunean euskararen batasuna, goi mailako erabilera, komunikazio zientifikorako esparru bat sortu du, bere zirkuito propioa, ez oso handia, baina hor zirkuito bat dago, ibilbide intensoa izan da, 40 urteren buruan hori guztia lortzeko, emankorra bebai, interesgarria bebai, nik horregaitik ikertu dut, dana ez da drama, baina orain inoizko ikasle euskaldun gehien ditugunean, irakasle euskaldun gehien eta ikertzaile gehien eta euskararen erabilera unibertsitatean inoizko, erabilera handiena eta zabalena denean, orain egon behar du euskarazko produkzioa behera, moteltzen. Hor nik uste dut zerbait ez da bilela ondo, zerbaitetan kale egiten ari garela, ez? Planteatu alda galdera hori eta beste 1000 galdera existentzial bebai, baina galdera horiek ere ezin gaituzte eskortasunean murgildu, aurrera begira jarri behar gara eta irtenbideak topatu, ez da? Nik uste dut erronka handi bat dugula ebaluazioan. Ebaluazioan. Euskarazko produkzioa eustea nahi badugu, ebaluazioa giltzarri izan daiteke une honetan. Euskarak badu goi mailako produkzioa, azpiegitura, egileak, baina nahiko egoera prekarioan daude, eta ebaluazioak sare hori trinkotzen lagun dezake. Horretarako interesa baldin badago behintzat, ez? Eta horretarako irizpideak ere garatzen baldin badira. Horregaitik, ebaluazio agentzia propioa ezin bada, behintzat euskararen ezaugarrietara, ezaugarri linguistiko historikoetara eta dituen azpiegiturara egokitutako ebaluazio irizpideak garatzea oso interesgarria litzateke. Bestelako irizpideak erabiltzea kaltetu dezake. Bestelako irizpideak besterik gabe gaztelaniarako erabiltzen direnak edo ingleserako erabiltzen direnak euskararako aplikatzea kaltea segurazki ekarriko du, ez? Bestetik, badugu unibertsitate ugari Euskal Herriko lurraldean, Euskal Unibertsitaterik ez dugu eta behar dugu. Euskaran maila akademikoan lehen aipatu dudan bezala, azpi instituzionalizatuta dago. Euskarazko produkzio gehiena kulturgintzako erakunde eta elkarteek ekoizten dute, eta alde horretatik euskararentzat unibertsitatea behar dugu. Euskaldunon unibertsitate eleanitza behar dugu, euskararen hizkuntza komunitatea eratzeko eta garatzeko erakundea. Eta noski,
ukatu gabe, Europako Unibertsitate esparruan homologagarria izango den unibertsitatea. Baina, iruditzen zait, ebaluazio agentziak, epe laburrean ebaluazio agentziak ez dituela irizpide, lehen aipatu ditudan irizpide propio horiek euskararako garatuko, zoritxarrez, epe laburrean ere iruditzen zait, Euskal Unibertsitatea ez dela izango, epe laburrean, baina sarea eraikitzen badugu, indar handia har dezakegula iruditzen zait, agian hortik az gaitezke, norbanakotasuna gaindituz eta sarea handi bat bilakatuz. Eskerrik asko. Mila esker, labur egin nahi genuen, orduan galderak eta oanak eta uste oina oso polita jarri digula Karmelek. Eta, bai, gero hola luntzean hitz egiteko, inkluso etorkizunerako proiektu batzuk abiatzeko. Eta, orduan, eskerrak ematea, galderak kanpoan egingo dizkizugu. Orduan, bukatzeko gogodatzea nahi baduzue Karmelen tesitik edatorretako UEUk publikatutako liburua opadi daukazuela kanpoan. Inguma probatu dezakezuela hor dauden terminaletan edo zuen etxetan edo lantokietan. Baita ere itzaldia grabatu streaming bidez transmititu da, grabatuta geratu da, Twitter bitartez eta UEUko gunean atzitzeko modua aurkituko duzue, eta etorri ezin diren batzuei animatzeko edo, bota digun erronka ezagutzeko behintzat, animatu. Besterik gabe, mila esker guztiei etortzeagatik eta UEUden bestelako ekintzetan eta aktibitatetan topatuko. All the things that you do.